Industria iraultzaren aldaketa handiak landuko du gaur. 18. mendean, erdialdean aldaketa prozesu bat eman zen Europan, industrializazioa. Britainia Handian hasi eta gero Europara pasatu zen. Mekanizazioak, fabriken sorrerak eta salmentara bideratutako produkzioak izan ziren aldaketa honen oinarriak. Aldaketa teknologikoa eta ekonomikoa izan arren, bere eragina bizitzako beste eremu batzuetara hedatu zen. Jarri dizuet hor kolorezko letrakin zeintzu ziren aldaketa nagusi hauek. Hazkunde demografikoa, klase gizartearen agerpena, produkzio bideen aldaketa, edo medios de producción, eta kapitalismoaren sorrera. Lehenengoakin hasita, hazkunde demografikoa, elikagaien kantitatea handitu egin zen eta baldintza hobeak ekarri zituen. Gaixotasunak eta osea murriztu ziren eta bizi itxaropena luzatu zen. Bigarrena, klase gizartearen agerpena, nekazari gizarte batetik industrial gizarte batera pasatzea ematen da. Orduan, pertsonen estatusa haien irabazien arabera sailkatzen da. Proletargoa agertzen da eta burgesiak bere boderea finkatzen du. Orduan, gizartean hiru multzoetan banatuta geratuko da. Goi maila, erdi maila eta behe maila. Diruaren eta posizio sozialaren arabera. Hirugarren aldaketa zan produkzio bideen aldaketa. Ekoizpen prozesuko ataza bakar batean espezializatu zen. Horren ondorioz, produktibitateak gora egin zuen, mekanizazioak, fabriken sorrerak eta salmentara bideratutako produkzioak ekoizpen ekonomikoa etengabe haztea eragin zuen. Puntako sektoreak ehungintza eta siderurgia izan ziren. Eta bukatzeko kapitalismoaren sorrera, iraultza honen ondorioz, sistema kapitalista eta burgesiaren boderea finkatzea ekarri zuen. Kapitalismoa sistema ekonomiko bezala gaur egun daukagu, gaur egun irauntzen du, eta sistema hau dirua eta aberastasuna kudeatzeko sistema da.